Nire formazioa junintzen Madrilea, ikasi non Raquel Perez ikastolan, eta ikasten nahi nintzen bitarten Servir Protegerren hartu ziaten papel txiki bat lantzeko, eta modelo ere bezala egon naiz Madrilen, eta hori. Telesaila hau primeran agertuko da, estrenatu da ja, adaldezu ikusi bertan, eta niretzako interesgarra iruditzen zait telesaila hau gaur egungo arazo guztik aipatzen dialako. Enbidia, ambizioa, paternidadea, eta niretzako proiektu hau nire lehenengo proiektu handia izan da, eta ez dakit irekitan hau jakiteko ze bide hartua eten oain, edo, oaingo ez dauket planik, baina Madrilean hijo eta aber ze ateatzean.